behin pasaitza sartu eskero, agertu zaigu pantaila hau. Pantaila honetan, gure kontua konfiguratzeko aukera izango dugu, gure kontraseina aldatzeko aukera ere bai. Baina ez dugu gomendatzen hori, zergatik guk administradore moduan aukera hori galtzen badugu, ezin izango dugu zuen ordenagailuaren kontrol bat eduki baldin eta lapurtu egiten bai zuen edo horren aberia bat badaukazuen. Beraz, mantendu edo aldaketaren bat egin behar baduzue guri abisatu sin falta, bai Ander Alvarez edo Ander Zarrabeiteari, eta guk aldakutuko dizuegu kontua edo zuek pasaitza barkatu, edo zuek aldatu eta guri abisatu ze guk beharrezkoa dugu hori horren erregistroan amatea. Ez baduzue horren abisurik ematen eta ikusten dugu aldatu duzuela, guk zuen kontua blokeatu dezakegu edo zuen pasaitza berriro aldatuko dugu. Beraz, mesedez abisatu aurretik, zeren ez da zuei kontrola egiteko, baizik eta zuen babeserako da. Orduan, behin gure pantaila nagusian gaudenean, badaukagu hemen programa guzti hauek instalatzeko aukera doainik. Bai hemen, tablet honetan, bai ordenagailu honetan, bai etxeko ordenagailuan ere bai. Uste dut baditugula 5 ordenagailutan instalatzeko aukera. Beraz, ez joan osabaren etxera eta instalatu, amamaren etxera instalatu eta leku guztian instalatuz, zeren eta badaukagu kopuru bat. Kopuru hori pasatu eskero, ja ezin izan dugu leku gehiagotan instalatu. Imaginatu, datorren urtean edo urte honetan ordenagailu hau aldatu behar dugula, aberia bat eduki duzulako edo dena delakoa, orduan, eta instalatu nahi badugu programa hau berriro, eta zuek ja zuen kopurua bukatu baduzue, ezin izango dugu berriro instalatu. Beraz, mesedez, instalatu behar dituzuen ekipo horietan, lan egingo zuen ekipo horietan, eta buruz erabili aukera hau, nahiko polita da, doainikoa da, beste ordenagailuetan ordaindu beharko genuke, eta hau doainikoa da eta aukera daukagu. Instalatu horretik, beti kontuz, instalatzeak orduan, normalean zerbait instalatu nahi dugunean, horrekin batera atzetik beste pak bat dago instalatzeko. Orduan, honek ematen digu Bing bilatzailea aukeratzeko aukera. Orduan, printzipioz tikarekin dago eta install now edo instalatu orain ematen badiogu, pakete guztia instalatuko digu. Eta guk kasunetan ez dugu Bing bilatzailea erabiliko gu, normalean Google erabiltzen dugulako, eta badaukagu hemen make MSN your browser. Hau da, MSN zure nabigatzaile guztietan egoteko aukera ematen digu, hau klikatuta edo tik hori mantenduta uzten badugu. Orduan, nire gomendioa da, biak kentzea. Ze bestela azkenean, ordenagailua zaborrez bete egiten dugu eta ez dugu behar. Eta behin, bi aukera hauek kenduta, install now, eta gure Word, Excel, PowerPoint, eta hemen ditugun programa guztiak instalatu ahal izango ditugu. Instalatzeko orduan, hemen badaukagu halako argibide batzuk ditugu, eta hemen beko partean egingo duguna da deskarga bat. Zeren deskarga? Artxibo baten deskarga. Eta artxibo horren bitartez instalatu ahal izango dugu ditugu programak. Hemen beko partean agertzen da exe bat, ejecutable deitzen dena, eta hemen klikatu eskero, automatikoki programa horrek instalatuko digu nahi ditugun programa guzti aukeratutako edo Office 365 Microsoften pakete honek ematen dizkugun programa guztiak instalatu izango ditugu.